Fleming eskolak badu zerbait berezia egiten diona. Fleming doktoreare halaxekoa izan zen, berezia, jeinu bat. Penizinilaren asmatzailea izan zen, eta bere deskubrimentuak milioika bizitza salbatu zituen. Eta bere omenez omen gara gu Fleming eskola. Baina eskolan asko eta asko gara bereziak. Deno bai daukagu zerbait berezia egiten diguna. Eta gure eskola bakoitzaren berezitasunek eta sentitzen dugunak osatzen dute. Hemen duzue Fleming eskolan izan garena eta garena. Ume baten heziketa familian dago, baita eskolan ere. Honengatik, Fleming komunitate bat bezala saiatzen ari da hau zaintzen, gure seme-alabengatik. Fleming eskola publikoa gara. Guztientzat zabalik dagoen eskola. Eta kalitatezkoa. Gure eskola batzen ditugu. Beriziketa. Aniztasuna, harreman onak. Elkarrekin gara. Eskola bizia gara. Eskola parte hartzailea gara. Guztion aleginarekin. Fleming eskola berezi du. Haurrak hezkuntzaren protagonistak dira. Lan kooperatiboren bitartez. Ikasleen arteko interakzioa indartu. Ikasleen beharrei erantzuna emaniz. Sorkuntzan oinarritzen gara. Aurren garapena lortzeko. Gure oinarriak hezkuntza emozionala eta esperimentazioa dira. Eskolan, naturaren aberastasuna zaindu eta maitatzen erakutsi digute. Amasa! Baita, herri nortasuna babestu eta indartu. Nortasuna. Fleming eskolan osasuna zaindu eta kirol aktiboa egiten erakutsi digute. Osasuna zaintzen dugu. Osasuna! Fleming eskolan ameslariak izan gara. Ameslariak gara! Ameslariak gara! Bertsolari berriri balda Flemingen. Lehengo tradizio eta gure herrien. Erdibidean goaz alik eta finen. Guzue gainditzeko apuntatu ginen. Etorkizuna. Fleming eskolak etorkizunerako baitasunak garatzen ditu. Etorkizuna. Etorkizuna. Fleming eskola merezi du! Umeek. Gurasoek eta irakasleek osatzen dugu eskola komunitate. Fleming eskola merezi du. Fleming eskola merezi du. Gainera orain, Herri eskola gara. Herri eskola gara. Herri. Eskola gara. Eskola. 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 Fleming eskola merezi du. Fleming. Gure bihotzeko eskola.